Kaixo lagunok eta ongi etorri txorienera. Hemen gaude, sukaldaritza saio zoragarri eta politonetan, zueri bi errezetakin atzaldia alaitzeko asmokin. Hori da, hori da. Bueno, Patrik, gaurko errezeta... Zekarri dozu. Hori ikuste ditut, barazki pila bat. Bai, berezia da, berezia. Bueno, lako errezeta berezi bat. Ingo dudana da, eta zuek seguruenik etxean gutxira egin duzula, orburuak lurrunetan gaztaina eta kardu kremarekin. Beitu? Bai, berezia eta... Eroseta osasungarri ematen dago, ez? Bueno, bai, sasoikua, osasungarria, bueno, hemen ikusi ja osagaiak eta nik uste dut dana ona. Hemen, Patri, normalen osasungarri da netzen duzuketan ikaz. Dana, bueno, batzuk egiten ditugu lan errezeta apurtxo bat berezixak, egun berezixetarako. Baina orokorrian, bai. Osasuntxua di, Ez baina, hau harina, harina. Ze, osasuntxua eta harina, berdin-berdinak ez die. Berez, entzaike osasuntxu izeti da harina ez, baina kasu honetan izango di bixak, ez? Hori da, honekin ondo etorriko zan gero atzoko postrea, atzean, holan postre bat, pixkat... Orekatzeko, ez? Orekatzeko, pixkat, bueno, ni askotan gertatzen, holako zerbe jaten duzu, eta momentuen egia da, azetuta sentitzen zara, baina handik ordu terdia, esatzen zuen, beste zertxo bai jango nukenik, bueno, lasai. Noizen minari jan behar da, baina honekin bigarren plater batekin ondo geratzen gara. Zer nola prestatuko dugun gure orburu hauek lurrunean egosita gaztaina eta kardu kremarekin? Lehengo, kipula moztu eta erregosten jarriko du. Lapiko askarrean gaztainak pusketa bat kendu eta hor egosiko ditugu. Tutua igotzen da momentutik 3-4 bat minutu. Atera eta zuritzen jungoa. Lapiko askar berdinean kardua zuritu eta 20 bat minutu egosiko dugu. Gero, kipula erregosita daunean, kardua eta gaztaina bertara bota, saldarekin estali 10 minutu. Irakiten utzi, gurina gehitu eta birrindu ingo du. Momentu batean baratxuri eta urdai espiko pixka sartai batean berotu, orburuak bertan salteatu eta krema gainean aurkeztu. Eta horrekin ikuste dut, holan goiti begira da bat botata, hain da dagoela. Gero eta errezagoak ekarri baritxot, bestela hemen laburpenak luze juten zizkit. Bueno, baina, nik uste dut ondo etorten dala bai, holan rutinatik ataratzeko da pauso asko dauken erreztak. Bueno, hemen, badakizue beti gaztainak erre behar ditugula, egosi behar ditugula, mikroin labean behar ditugula, koskatxo bat, jak, kendu behar diogu, bestela zeiten dira? Lehertu, ez? Lehertu iten dira, orduan hartu, eta gaztaina holan pixkat kendu, eta lurrunetan egosiko ditu, lapiko askarrean. Bestela izango zen, 30-40 minutu. Lapiko normalean irakiten hasten danean, 30-40 minutu. Utzi pixkat epeltzen, baina beroan, ni bentsat beroan zuritzen ditu beti, zuritu eta gero gorde. Bai dela, neguko ez dakit produktu oso ona, ni desietan egoten azolan, erreixetan jartzen da bizen honek trenak eta udazkenien. Honek, pila guztetan gaztainak herriak. Egosixak ez ditxute, holan pure baten, zigorrek gero honekin pure batin bidau, purien eta ez ditxut probau. Normalean, irakurri izan dut menutan da liburutan jartzen da bela aragixakin. Eizakin eta gero gaztaina purea. Baina ez to sekula probau, ni beti herriak. Ni bizkotxoa probatuta daukat, ogia probatuta daukat, azkenean gaztainakin lehortu iten zituzten, da honekin irin bat ateratzen zen, eta, garai batean, diru gutxia bero ogi erosteko aukera zeukatenak, gaztainakin egiten zeuten. Nutrizionalki egia esan, interesgarria da zerbait produktu bada, baina, esan egin xamurra gari irinakin egindako ogia bezala. Zu gaztain salia zara? Nik, ekartzen dizkiate batzuk eta jaten ditut, baina egia da nire lehengo bikotearekin bere familian ohitura zegoen urtean egun batero bien gaztaina jana egiteko. Eta menua zen zan, gaztainak eta zagardoa. Ez da merixen da txarra. Baina hori afari merienda izaten zan, eta nik, jana ditut, gaztaina dozena bat, baina hortik aurrera gaztainak eta gaztainak besterik ez, gustatzen zaizkit, eta nik, oroimena dauka gure amaman etxien, txapi eukin genuen, ekonomika, eta txapa gainen neguen hartu, eta gaztaina jolan, eta txapa gainen jarri, buelta batzukan eman, eta gu gaztainak erreak gure etxean, holan jan izan ditu beti, txapa gainean erreta.
Eta inoz etxean sartaiak egin izan ditut, baina esate izut, Ez die beren, eta nik beti hori trenian injakoak erretak. Eta Eibarren itxen da gaztainarra eguna bebai. Bai. Itxen da egun baten, Ariman egunan urrengoko astelenien, itxen da gaztainarra afarixa. Da orduan itxen da berakatz sopia, itxen da barraskiluak eta pose moruan gaztainerriak. Bueno, baina menu oso bada, ez bakarrik gaztainak. Baina, berixen da moruan ez da utxarto, gaztaina batzuk, sagardua, eta... Bai, potentia eta sasoiko azkenean, gaztainak eta bai identifikatzei ju, hotzakin, eta zuk esaten duzuna. Jun horrelako postu batera gaztaina batzuk erosita, eskuak lehen gotain eskuak berotu iten dituzu. Eta ero jaten zoa ia zen einean, gozatu ez. Badira, ni gustatzen zaizkin, baina enaiz izaten dara amorratu bat horre, erotzen naizena bera egatik. Jaten ditut, daudenean, eta oso gozu daude. Eta bestixa bakizu? Gaztainena bai ez. Nik uste dut betikua, zuek, ezaten batzu dalan abestixa, gaztaina, euskal herrixa... Bakarra dago. Bakarra dago ez. Gaztainak erreak dira, gaztainak erreak dira. Patri, gaztainak egosiak dira, gaztainak egosiak dira. Txipli txaplapu, ez da behingo ingo. Krema. Bueno, nips, honek esaten nuen, honek bitu, nik irabia gaioan. Bai, horregatik itzen. Bueno, guk krema datin behar du, eta esan dakoa, krema horiteko, kipula hemen, ez dut xerra fineta nahi dut esan txiki moztuko, segero pirrindu ingo behar dudanez, boixe, Juliana eran, eta hemen, berakatzatal bat ere, zerrata moztuko dugu, eta hauek erregosten jungo dira. Eta gogoratu hemen gero, kardua eta gaztainak egosita botako ditugula. Ze bestela, egia esan, nik uste dut hasieratik dana jarrialko zan hor, baina egosketa oso luzea izango zela. Orduan, lapiko askarraekin, den askartzen dut, eta krema bat eiteko garaian, beti pixkat erregostea, ez da berdina krema bat eitea barazkiak egosita eta birrindu, ero pixkat kipularekin gozatu hor, eta erregosi poli batein. Ez da berdina. Eta hau da kardua. Hau kardua, niko kardua, kardu itxusiek garri date. Kardua esaten da, ez? Zuri esaten batzezu, zuk kardo bat za. Ze pentsako zinen. Gauza txar bat, ez? Olan, satarra zarala. Hori esaten da. Kardua jende satarra izaten. Baina, ni kardua naiz? Zu ez. Zu ez, mutil. Zu politxa zara. Baina, kardua lan esaten da, igual izango da barazkixa bera be ez talako oso lan biztaz, ez talako oso atxegina. Bueno, geroko zua da, baina. Landare erra da, handixa. Bai. Nik aurrek erri zuen behinetan, kardu lagumatik erosi. Nik atzo ezin nuen, eta eskatu nien mesez lagumati kardu erostek. Eta igual, bere bizitzan erosten zaben, lehengo kardua zan. Sekula ez zituen erosi, ez karduak, ez orbura. Eta saldo ni, orburuak egon behar dira, trinkoak, iztira holan irekita egon behar, kardua bebai, bere pixua hartu eta pixatu inbar du. Eman behar du, gogua holan makilla bat izango esan buruan jateko. Bueno, guztiz kontrako ekarri. Kardu hartu eta hola, eta hemen ikusten duzu, hemen nola dagoen barrutik, erdi utza. Bai. Bueno, hau da kardu bat ez den erosi behar, ez den modua, hau da. Hau da, gaur erabiliko du, krema bat eiteko da, baina, kardu hau, nik gaina esan, bai, dendakoak esan zian, bai, kardu oso ona. Gogua daukat gero arratzaldean, hemendik atera eta denda hortara juteko, eta dendariarekin hitzeiteko eta esateko, izu, hemen lagun bat atzo saldu zenion kardu ona. Ibon ikustiko zaben, zure lagunak ez zaukala ideia hundirik, eta orduan esango zaben, hori ez da egiten. Ez hori ez da egiten. Esan behar zean, bitu, besterik ez daukat eta hau daukat, sentitzen dut. Balio dizu? Bai, ez. Baina, esan txura oso hona zaukat. Tutua hemen hasi zaigu, eta, hemen denpora, eta honi goko diogu, zandakoa. Venga, 4 minutu emango diot. Jetxingo diot indarra, eta 4 minutu hor. Egosten da bien bitartean, eta ero lapiko berdinean, kardu ingo du. Pasako estazu hor buru bi? Bi. Bat behar duen bezalakoa eta bestea ez da moduan izan behar. Hau, itxia dau. Eta hori zabaldu da. Hau, para zabalik eta. Honek balixoko zauen eta, honek bai, hau jangarrixa bada. Bai, ez, baina kalidadia hori. Hemen txangurrua eta zeitziten duen, txangurrua izan behar du, trinkoa aldala emea, pixua izan behar du. Honekin berdina, horrek, hartxo batzu sartu eskero, balio du gehiago dantzaiteko tonan pixka, baina... Holan ez, marakatan...
Mikrofono bezala. Telebistan munduan, horri alkatxofa ditzen zaio. Bai. Mikrofonari. Dutxako alkatxofa bai, nik entzun da dauka. Bai, ja. Holan, ez? Eta, bueno, guk kardua esan dugun moruan, orburu bai, ez? Ematen dago dela hitz satar bat, ez? Artaburu edo, bai, edo txoriburu, edo zapaburu, edo olako hitzen bat ematen dago. Zapaburu esan bitu. Bai, ez da? Lau bati zapaburu ditzen genian. Kriston buruzarra duken, zapaburu esan. Osa, zapaburu bat, ez? Hori esan hori da, baina, bueno, orburuak be, horren antza dauka, baina orburua da alkatxofan izena euskeraz. Berez, bueno, nire barazkirik gustokuena. Bai. Pentsau, bai. Geixen gustokuena. Ni gustatzen zait, baina gustokuenaz. Zein izango zinuzuk gustokuena? Barazkietatik? Bai. Gernikako piperra. Piperra? Gernikako piperra. Gernikako piperrak. Urbil dauz, Fregituta, eta rexagoa. Orburu azkenean gozoa bada, eta gaina, bueno, badako, dauka, zapore berezia da, hor da mix bat, baina badaukana da, lana. Azkenean orburuak daukatena da, lanak. Jada, bueno, garbitzekota. Bai, hauei, batzuek, ariak kentzen dizkiote eta nahikoa izaten da. Hemen, nahiko aritsua da kardua, oso aritsua. Ni gustatzen pixka labana sartu, eta, karo, trinkoa izango zan, gehiago geratuko nintzen, baina beldur gabe kendu biozue, ze, nahiz eta gero birrindu egin behar dugun, hemen geratzen dira batzuk, ari batzuk, holan, hortzak garbitzeko moduko, garagia bitarten geratzen da, olakoak geratzen dira. Horrek saltzen dabe. Nik frutate gixan, erian behintzat saltzen dabe, olakoiak garbi dauzena. Enbasauta, ez? Bai, eta enbasauta holan, bai. Eta horrek jateko prozeso zabaldu, saltzi egin, edo olako berakatzatzen. Egosita saltzen da ez, ero gordinik eta... Gordinik. Nere fruta dendan gordinik. Baina ikusi dut bai, bueno, pototan eta saltze itxuste horrek ja egositxa datozenak, holan kontxerban eta... Errezeta hoiteko, potokoakin bikainin dezakezu, Bai. Bai, hor gaztainak, bueno, gaztainak saltzen dituzte, egosita eta isostuta. Baita konserban ere, gaztainak, eta almibarrean bebai saltzen dituzte, eta, bai, nire, inoiz, ez dakit, errezetak saltzeatzen, sasoi ontakoak eta, gaztainak zerbait egin behar dut ez da izan, eta pegiratzen hasten zara, eta, bueno, merkatu zabala dago, hemen, agian ez dauko horren besteko ohitura, baina Galizian eta ohitura handia dukatela hor gaztainekiko, modu pila bat saltzen dituzte, isostuta, zurituta, esate izut, konserban, almibarrean hori bitxia dira, almibarrean. Esto sekula probau, egixe esan. Baina, bueno, orburuak dauz, babestutako jatorrizko izendapena daukie. Nafarroan, Tudelan. Baina bebai badauz Valentzian Benikarloan. Bai. Honek, Naparra die? Horre, Naparra. Errioxakoak igual izango die? Honek, Naparra. Naparrak. Bai, gora San Fermin hasi ziren esaten, gaina, eros hasi ziren. Bai, hola hasi ziren. Gaina, bueno, erdeaz hasi ziren, baina justo hori, 2 de febrero pasatu dala, eta hurrengo 3 de abril dala. Bai, eta honek, neguen eta dausen barazkixakonek kardua, dalkatxofak eta izeten dira apur bat garbitzeko basaiak, ointxe zabize, zigon ikusten karduakin, eta alkatxofakin da, orburukin bebai pasatzen dana da, azkenian, kanpoko horrixak kendu biozu, gero zuritxu biozu bihotzera heltzeko da, bihotza da jaten dana, ez? Orduan, bueno, apur bat lana dauka, baina merezi dau. Egozin berdi, bueno, egozi, gaur lurrunetan ningu dula, salteatu, baina lana dauka, bai. Azkenean, eta gaur egun, egia da, konserbatan saltzen dizkizute, garbi, ondo egozita, puntuan, sasoian jasotakoak, eta hor, konserbak, nartean begakizue daude onak, eta esain onak. Eta guk ingo duna, lurrunetan, gaur, guk badakizu hemen txorien erakutsi izan dizu, badaukagu gailu bat berezia dena lurrunetan egozteko, lapiko azkarrek ere izate dute, baina ez badaukazu ezuek olako etxean hartu. Jarri, irestontzi bat, ura azpian. Olako irestontzi bat, jarri, eta gero, tapa, egia da, honek pixkat lurruna galtzen duela, eta pixkat gehiago tardatuko digula hemen egozten gure orburuak, baina, badaukazu, aukera. Ez duzu ezetan erosten ibili behar olako gailu bat lurrunetan. Eta hemen jarri alduzue, lupia, lebatz busketa bat, ez dakit brokolia, azaloria, nahi duzuena lurrunetan egosi, horrela egin dezakezu, Bakitu zuen itzen dauen lagumateko orburuak? Holandana aprobetxatzeko da gero zan gehiago, batzuk aukitzen dabe... Surtoia eta jaten dabe, bai. Bai, surtoia eta dana jaten da, baina batzuk aukitzen dabe bilurra, noraino kendu ez, noraino kendu horrixak da holan. Eta berak itzen dagoena da, lapiko askarrean dana holan,
hemendik igual mosten dau, ez? Baina Da dana egosi, egosi, bai. eta gero ja egositxa dauenean, doie horrixak kentzen. Eta holan askoz be errexagoa da beretzako, ez oso hainbeste botatzen, eta bai oso goxua geratzen da eta oso biguntxua. Bai, hori, trukotxo bat. Trukoa. Bueno, ni esan, sasoi bat izan genuen, segun ze jatetxetan lan ditezu, zure jatetxe horretako plater izarra hor burua badira, atzo esaten nuena, behar dituzolako guante batzuk, eskularru batzuk latesekoak, ze bestela eskuak beltzak eratzen ziren, beltzak. Eta asko inbardanean, hori dauka txarra. Honekin, antzeko presio esaten da. Bueno, gure kardua, hau zurituta. Denbora pasatu da, oin utzi behar dut bera bakarrik ostutzen. Eta, behiratengo, venga, esan zarata. Aurrak etzazute egin hau etxean, Mesedez, ez dela gero hori. Alezei gertatu zitzaio moduan, lertu zitzaio nolako bat, baina topera jarri zuelako, bere errua izan zen. Da gero, bere ardura bakarra zen, bikote iritsi behar zela eta sukaldea garez garbiktuko gote zuen. Esan gertatu. Ja bada bilkentzen, ez? Bai, bestela, beste bat izaten da, txorrotapean, lurrunak errein da. Txorrotapean jartzen baduzue, egiten da. Nik irakurri nuen, baina ez dakit denborak eta seguru ez dakit. Badakit, honek, gaztainak mikroin labean ere egostea badagoela. Baina horre ni denborak eta... Esan izan, ni mikroin labea erabiltzen dut... Berotzeko. Eta lau gauza, gero eta gutxiago. Vale, hau listo, orduan oin, ingo ditu dana da hauek. Pasatuko ditut, bere hortan. Beste, ontzi batetara. Nik uste eta hemen bertan... Eina dauzela, Zu guzte? Nik uste baiet. Ze kontatzen dute. Holan begibistan, ointzat? Vale, ingo ditu dana, bitxo. Atera holan. Da gero salda hori, aprobetxo like horre urori gaztain salda, edo ez da interesgarri xa. Kontua da, nik ez ditu dala ondo garbitu hauek. Hauek, ondo garbitu, gero ura erabili beharko nuke, ondo garbituko nuke. Ondo garbitu gaztaina horiek, eta listo. Baina, ez ditu denez, behitu pixkat marroizka ateratzen da. Bai, horregatik, igual zapore daukado infusio hori, ez dakit interesgarri xa izango zen gastronomikoki. Kalterik ez, baina, bueno. Kalterik ez. Bueno, hemen, beste ur pixka bat, limoirik eta ez dio botako, badakit, hemen batzuk igurtzi egiten dituzte gure bakardua hemen, ilundu ez daitezen, baina guk, ez diogu ezer botako. Hola, naturalke. Naturala, gatza bai? Bai, gaztainak Euskal Herriko kulturan oso garrantzitsuak die, eta horburuak Grezian. Bai? Bakizu anekdota bat hori... Esun gaztainakin azken kontua. Esan kontau. Gaztainakin, bakizu zer ikasi zuten Euskaldune, zer asmatu zuten? Zer? Zerra, nola, zerra bat. Zerra, egurra mozteko zerra. Zerra bat? Gaztainakin? Bai, basajaunei eta lapurtu zieten ideia ostoak, gaztain ondoaren ostoak dira zerra baten itxura daukate. Bai. Eta hori izan sekretua basajaunak eta zeukatena, eta hori Euskalduna lortu zuten, da hortik, zerrak eitera, Martin Txiki lapurtu ziren ideia, eta zerrak eiten hasi ziren. Bai. Zema gauza ikusten dien hemen txoria ikusten. Bai. Bueno, kardua irekiten hasten da momentutik, 20 minutu izango dugu. Eta hauek pixkat epeltzen utziko ditut, eta, bat utziko izut, txikia zuretzako, eta ni... Ze ondo. Hauek ja lurrunetan egosten jungo naiz, hauek epeldu bitartean pixkat, manipulatzeko, eta, uxe, ingo ditu dana. Joango gara garbitzen? Bai, itzein inbarzel uste non, Grezia eta... Bai, kontako txuta anekdotia. Bota. Bueno, Zeus, jainkoa. Bizikletak Zeus ez. Zuk ez auto Zeus bizikletak? Zeus bizikleta ez. Buah! Zeus ez da Zeus auto? Ez ditxet ezagutu. Zera, bizikleta marka bat zanero? Euskalduna. Baitu. Bai, oso ona. Ez dut sorterik izan. Orbea, BH eta Zeus. Ez. Ni Zeus batekin ikasi nuen ibiltzen. Bai, Ez zer iso, ez? Serio. Eta nera naia dauka oraindik Zeus bat etxian, eta izango ditu, eta pik urte bizikleta horrek. Hori bai, hori ez da puskatzen, hori... Hori da betikoa, horrek ez dauka hori atzo gabizena beroetxen obsolesentzia programatu hori. Ez. Zeus jainkua maite mindu zan Sinara izeneko neskatia batekin.
Da orduan, joen ziren batera bizitzera, ekizu, da jainkosa. Zer joan, Olimpora bera zinarako areko zen? Jainkosa bilekatzera, eta... Baina gero neskatiak botatzen zauen faltan, bere gurasua da bere lagunak, eta gure zain joen bere herrira bueltan. Eta joen zan. Orduan, iezin zauenan Olimpotik. Orduan, zeu zentratu zanean asko azarretu zen. Eta bilakatu zauen neskatia orburu baten. Ai, ama, eta hau zinara baldin mazan? Ez dakit, hau igual izango zen, ze txikitsu esan, berez igual hau zen. Da orburua moztuten ibili gara. Ez hori da pila bat urte izen zen, beraz, hau etzan izango. Baina oin ordekoa izango zen zinarana. Igual. Igual, holako familiren bat edo. Hori esaten da, azkenian, orburuan zaporia bai, izaten da gozua, baina apurat mingotxa. Maitasuna moruan. Ez neskatia horren moruan da... Eta hori kontatzen da, hori da ekartza dutzuten anekdotia. Politxa oso. Bihotzerain iritzi zaite, eskerrik asko. Ze kontu politxa. Gero, Marilyn Monroe... Horra anuntzio baten ero agertu zen, bera orburuekin ero badago, ez? Hori zer izan zen. Horregatxik esaten zen. Publizidade kampainan batero orburu, seguruen elkarte batero ongo zalan estatu batuetan orburuena eta esan zuten, hau gurea da. Hori da, horregatxik esaten zen, bera salako oso pertsona goxua, baina zaukan puntu mingotxo hori. Orduan, esan zotzien, bera sala orburuen erregina. Aldurat zinaran anekdota honekin jarraitxuz. Biteli? Kontau. Gure Hilda zoragarria Marilyn deitu alzan baita? Hilda beharrean? Ez. Hori beste historia bada. Baina horti zi, joan, ez haitxez liau. Pikantea eta gozoa eta era berean... Baina mingotxa ez. Mingotxa ez. Zan berdia, pikantia, eta segeixau, eta gazia. Eta gazia. Bale, Marilyn ez da horti. Zuk orburuak dastatzen dozunean gogoratzen zara horan maitxasunan gazi gozo ez? Ez, niko simplea naiz, padre, horako gauzak hain sakonak ez. Simplia gustatzen gatzu gauzak. Bai. Zeona daude. Bai, eta maitxasu da beti izan bida gozo. Ez beti darbiz, ez hori maitasunagatik itxen dauda, maitasunak dauka mingotxa da, gazixa, ez. Maitasuna beti izan bida, politxa eta gozua. Bestela, ez da maitxasuna, beste gauza bada. Alan be, Euskal Herrian badaukagu horren, daukagu nitza horretako maite minduta egotea, Maitesunez minduta, Bauka, bere... Politxa bauka bere historia. Bai. Eta egia da, nera bezaroan eta zenbat min, eta zenbat negar, eta zenbat buruko min. Ni bintzate ez dakit alde hortatik, hori perfecto, hau oso hori sartuko gula. Pasa izan ditugu, orduan lehenengo maitasunetan da... Tan eskatia bat ekutzi itxen sotzun da, pentsatzen zinun zara zure bizitzako maitasun dana... Azkenia, Hori, ni haitak erakutzi, ni holako baten holan egon itzela, nahiko triste eta... Zigor, hori, animo, pasau da, baina lagunak ez galdu inoz. Ze, neska bat, etorga beste bat ez autoko zo, hori bagian juningo da beste bat eta... Baina lagunak ez utzi sekula, ze lagunak beti ongo dior. Eta badago egia da jende bat, azten danean bikoteakin, igual lagunak ero astu iten dituela, bakarrik bikotea, gaztiak hori ez. Lagunak zaindu ondo beti. Ze beti horrengo dia zuen aldamenien, momentu honetan da txarretan da... Bikotea teori baita, baina, bizitza buelta asko maten zu. Nik uste da azkenean bizitzak oinarri desberdinak ditxula, ez? Daukatzu lana, daukatzu familia, daukatzu lagunak, daukatzu bikotia. Eta dana egon bida, purtsu bat orekatuta. Ez pixu dana botatzea bikote baten, eta gero lagunik ez, lanien betxarto, bestien betxarto, familiai kasu ipez, azkenean dana apur bat orekatuta egotia da. Tazakit. Horeka, dena bezala patre. Neri horrek emateo ez da postasuna, bakoitzak ikustia eure izen ematen dutzien, ez? Baina neri horrek. Aputxo bat, anetatik aputxo. Baina, pixkat, noizian behin, ez? Bikote handi pixkat deskonektiinitea ona da. Nik uste... Honek eukindu, somorro eukindu. Eta hemen hain ez kentzen. Baina, hemen kentzen zuritzen dituzuenean garrantzitsua da, kanpoko zuntz gogorra eta barruko fina ere bai, kendu inbar dala, Honek bi izaten ditu, gaztainak inoiz jamba dituzue, barrukoa bestea finagoa dana, hori ere kendu inbar da. Ni hemen, bitu honekin, biak kentzen nahi naiz, baina beira. Hau izango zen gogorra eta hau izango zen fina. Biak kendu behar dizkio, hau bebai, kanpora. Hau mingotza data.
Oso no. Zer egin zen hori, bai. Familia eta... Maitxasuna gora, maitxasuna bera, bikotia gora, bikotia bera. Bikoterik ez da espasua aukitzen da nahi bosue, baukau hemen gure etxian programa bat, ez da? Bai. Jateko modukoa, da hor apunto zeike, da sukaldien gainera ibili, bikoti ezagutu, hor, inbardozena gainera hor... Beitu inaldutena da gurekin ikasi errezeta goxoak, eta horrela, hango bihotzak eta konkistatzeko... Hori da talde lana. Lehenengo txorienen errezetak ikesi. Gero, guri bidali txoriene abildua eitb.eusera. Eta gero ja gure zue horrekin norbait konkistatu, Claudio Landan jateko moduko programara izena emon, eta konkista zuen bikotiek. Da gero txorienera bidali berriz imeia da konta iguzue. Zuen platerakin konkistatu zuen bat edo bestia. Uz dezagun kardu hori egosi dadin, zuritu ditzagun gure kastain hauek, eta gero etorriko da, errezetau bukatzen. Kardua eta gaztainak egosita eta zurituta. Hemen, kardua, hemen, gaztainak. Horrekin imizu krema, karduakin tabe bai. Bai, hau da krema horrena da, bai. Azkenian gaztainak emango diote gorputza, karduak, pixka zaporea. Bai. Eta hau izango da, orburu hauen oinarrian jungo den krema. Bale. Ontxe noi harrapatzen ja, platerien gauzie. Hemen bi buelta, piper beltz pixka botako jot. Zenbat buelta? Zer? Zenbat buelta? Sortzi. Bai, amabose bai. Batzuk, bai, piper beltza pixka behar dut. Eta orain, saldarekin, haragi salda batekin, justo estali, eta utziko dugu hoxe. 15-20 minutu, hemen irakiten. Eta oin ingo dena da, tapa. Abitxu aldatuta. Bai. Hoi hain jagongo da. Eta hau, jakiteko egin da dagoenero, hemen bere zati gogorrenean, sartu hemen bihotzean, eta ikusten da, labana ondo sartzen dela, beraz gure alkatxofa listo da. Horrela jateko bada, baina hau beti, kasu eginez gure lantaldeko bati hobetu alda. Nola? Urdaiazpiko pixkatekin eta baratxuri pixkatekin salteatuta. Zu bakizu zelan ona. Hori da, orduan, hau hemen utziko du. Horburuekin pasatzen da, gizakixekin bezala. Onena, bihotza da. Hemen urteatzu pasak genituen ez den. Orburuak nahi dela esan bihotz zaila arabierrez, baina gero esan ziaten ez dala hori egia. Bai, ez da sekula entzun. Bueno, gaina aletik, erderazko alkatxofa behintzat, aletik azten diren hitz gehienak gero arabiarreti datoz, eta orduan, ez da gitu, alkatxofa zala bihotz zaila, baina ez zala hori euneko esinisteko gehiagi, baina bueno, kontua da, egia badakizu zein dan, baratxuriakin da urdaiazpikoakin, eta oliba olio txorrozadon batekin salteatutako orburuak zoragarria daudela. Orburuak eta saloria, romaneskua, kuiatxoa, nik uste, barazkixak, nik dauzkat bi modu. Barazkixak ez dakitenian zelan egin, itxeitut, edo pure baten, holan krema baten, barazki krema baten, edo itxeitut, holan, urdaiazpikoakin eta berakatzakin salteatuta. Lehengo egosi da, gero holan egin. Horre dira, nire bi teknikak holan, sekula ez dutena faiatzen. Bai, eltzakaten nian holan barazkiba, sekula ez dutela egin, holan ziur ondo geratzen da. Bai. Hau, nik uste dut kombinazio danoi gustatzen zaigula, pero perexil pixka botako dio, eta ezer gehiago ez, urdaiazpiko hemen, almendra be ondo beratuko zan, hemen naparrera da izango zana, Hori gabonetan be bai. Horretik. Eite benaieran. Hori da. Eta kontaukotzu du, ontxe da, platera bukatzen gabizen hontan, albiste on bat. Ona. Bat bakarrik ona, beste daka hori arte txarrak izin dela. Egongo die, geixau. Baina, nik bat ekatzen dutzut, eta dagoeneko, gezurra dirudien arren, badauzkau 8 herrialde, daukenak karbono dioksido igorpen neutrua. Bai, neutrua, 8 bakarrik. 8 bakarri dauz, bai. Bestio, hor dabiz da, erronka handi bat daukaguna ez, eta normalin izaten da herrialde txikixak izaten dielako, meritu ez dut zaukenduko, eta zuaitz eta landerixa pila bat daukelako. Horrein artean dauzkau Butan, Asian,
Daukau Gabon, ez dala holan Euskal Herriko hitz bat, Afrikako herrialde bat, dauzkau, hemen daukat Madagaskar, Panama, Surim, Guayana, dauz, herrialde txiki pila bat, kalkulatzen da herrialdiak sortzen dauen karbono dioksido kopurua neurtzen da urte baten, eta gero, kentzen jako, landarexen eta arbolen kopurua. Da orduan horre bakarrik ematen dabe, igorpen neutroa. Urrengoko erronka izango da, igorpen negatibo izatea. Nik entzun daukadana daude, herrialde bakoitza daukala maila bat, ez? Igorpenena egiteko, eta hortik pasatzen masa, ordaindu behar dituzula, multa batzuk, ero kuota batzuk. Badaudela, herrialde txiki hauek oso gutxi igortzen dute, eta daude beste batzuk, asko egiten dute. Erositen dute bata besteari, beraien kantidadia, orduan geratzen dira herrian. Nik hori entzun da daukat, azkenean burokrazian geratzen den gauza badala. Diruak indana eta aberatsa edo herrialde aberatsa izaten bazara da, zure kopurua, izaten batetik 10 sortzi bada, zuk bostekoa biozu, bi daukan bati eroste hotzazu bi zenbaki, da hori, kotxeko puntuekin dela dai, pasatzen zen, olako, antzerakoa dan ze pasatzen da, ez da? Bai, tamalez legunea esaten genuen, ez, nola egin duenean vigilia eltzekaria, nola batzuk aukera zeukaten vigilia garaian haragia jateko. Ordain juz. Hemen ere, kutsadurarekin berdina geratzen. Bale, hemen, hau, nahikoa, nik uste dut, ez dut gehiago, nik uste dut, behin egozita zeudela eta hori, egin behar dugu da, esaten izuna, horre nola egiten zuten, Frantzian loitu eta saltzaketa, gurinarekin. Gurina hemen sartuko dugu, eta oin, hau, birrintzen jungo gara. Eta gure krema, egin da egongo da, izingo dela orduan. Oinarrian, krema hau jungo da, lodiera, krema lodiera izango duela, eta ero gainean horburu batzuk. Eta listok gure errezeta, egin da egongo da. Eta hau ez da gero iragazi behar da, ez da? Nik iragazi ingo nuke, bai, saritxoren bat, bai. Kardua tartean dagoenean, komeni da iragaztea, baina esan dakoa. Eta nahi izan ezkero, hori gurinak gero sartuko diogu, eta horrek oraindik beste gorputz puntu bat emango dio. Orduan, bai, utzi guzue hau iragazten jasotzen pixkat, eta gero ia platera aurkezten momentu batean. Bira, testura dukan, gure kremak. Txokolate testuria. Oinarrian. Pixka bat. Eta gure zinara, zeusen zinara. Zinara zan hori, ez? Jainkosia. Gero urburu bilakatu zena. Ez esan hori, bestela ez du jango. Patri, hau edo orburua. Ziur ezet. Orburuak. Urdai espikoan izena, gure ez ezatea txarrixan izena, bai. Tomasa. Hori lehen afektatzen zigun, txikitan nolako gauzak esaten zizkioten. Urdai espiko pixkat erdian, eta honi. Aize politxa. Oliba olio txorrota da, fintxua da gainetik. Eta hemen daukazue, gure horburuak lurrunetan egosita gaztaina eta kardu kremarekin. Hau alde batera utziko dut. Koiariekin ondo? Sardeskat igual moztu ingo dugu... Moztu hori, ja. Mokadukoa, bai zera, Patri. Bai, koiarekin... Nik uste dut moztuko dugula, ez? Hau, nek ondo egosita gati. Bigun egoten bada? Bai. Bai. Urdai espikoekin zatia zuretzako. Eskerrik asko, zigor. Oso no. Oso opina. Eta testura hau, gaztainak ematen dio. Oso krematxo pixkat. Baitu bai. Patatak iningo genu bezala. Ez? Eta bauka sapori holan karduena gehiagi izan esango. Ia gaztaina nabaritzen da. Gozo puntuakin. Bai da, urdai espikoan gainetik da dana da. Oso ona. Ona. Eta, ontxe? Nik sukaldea garri jo. Bai. Eta Patrizia bere osaiak ekarriko ditu. Eta ze prestatu behar diguzu, Patrizia? Nik prestatu biot beste barazki bat, diela gari zainzuriak.
Eta nola prestatu behar dituzu garizain zuria, Patrizia? Bitu, garizain zuriak prestatu ditut miso saltsa batekin eta arrautzekin. Da oso errezeta simplia. Ogixak arri dut bakarrik arrautzekin jateko. Osea, hau ez da errezetian barne. Bikain. Baina, kontako zut pauso, zela ingoten. Venga. Bale, lehenko ingo ditut, garizain zurixak plantxan, zubizian 5 minutuz. Gero, nahaztuko ditut misoa eta gurina. Eta, azkenik, galdarrestatuko ditut 2 arrautz. Orduan gero, zerbitzatuko gurina, oinarri bezala. Garizain zuriak gainien eta arrautza bat. Eta esan dutzuten moduan, ogisa, gorringo igurtzeko da, ero, hola, lizunkaria bat eitxoko. Orduan, bai, errez da berez, simplia da. Misua ez dakit ezagutzen dozuen, da holako pasta bat, eta lortzen da soja hasi fermentatuekin. Soja hasiak gero jartzen die koji izeneko alga batekin, eta horrekin, ba, itzen da horrek, jatetxe japoniarretan eta saltze dituzte miso sopak. Bai. Ba, olako pasta batekin, joeten da. Olako pasta batekin, arraina purtsu batekin, barazki batzukin, eta horrekin, David Chang izeneko sukaldari batek badauka errezeta hau oso simplia esana, da esan dut bitu. Txorinen probaukot. Baito, misoa oso interesgarria, hartzidura guztia bezala, gure zabaldantzako eta oso interesgarria da, baina gauza bat, miso sopa eta aipatuta, jendeak etxean prestatzen du, eta ni misoa erabiltzen dut, eta baina jente asko bakuz egiten duen, irekin egiten du gero, misoarekin. Misoak sekula ez du irekin behar. Ze azkenean, hartzidura bada hori bizirik dago, hori irakiten badugu, misoa irakiten badugu, bere onura guztiak kendu ingo genizkioke. Txarra ez da bilakatzen, jateko oso goxua dago, baina onurak bilatzen baitugu, misoak ematen dizkigun onura bilatzen baitugu, behar dugu ez irakitea. Orduan, beraiek egiten dutena da, Japonian da, hainbat saltzakin ero nazten dute, eta hauek, naiz eta beroak izan, bukaeran izaten da, azkenean, baina inoiz ez du irakin behar. Eta testura izango zen, humusan antzerako edo, da holako pasta antzerako bat, ez da oso likidua, ez da be oso gogorra, eta nik nahi dutena da, gurinakin, nahaztia. Osa, miso gurin bat ingo duzu azkenean, ez, Patri? Miso gurina. Eta epelien jangot. Baitu, ez da txarra. Eta, zaporia be bizia da, zapore bizia dauka. Honek ez da huiari ingo gazirik, ero gatzik. Ez, eta azido puntua badauka, eta... Hemen, bakitzu ze inbioten? Honekin hasi benintzen, baina eskuekin inbiot askoz bebeto... Nik uste dut olako... Nasteko. Bai, ore batzuk egiteko eskuak... Gero garbitxuko itxut. Hori da, beldurga bera bilibardia eskuak zukaldean, Gero dagoenean. Honek jarriko itxuko. Garizain zuriak, ze honak. Bai. Nik asko gustatzen dizkiet. Eta gaina hori, aldala salteatuak. Pixka lodiagoak direnak, bakizu batzu daudela lodiagoak. Horren nahi izan eskero, azkenean azala ere ez da izaten hain fina. Horren nahi izan eskero, eta jatetxeetan ikusiko dituzue zurituta, ez? Hau, justo gainek aldea zuritu gabe, baina hemendik bera zurituta. Horiek lodiagoak direnak, niko lan loditxoak. Baina bestela, fina hauek, bestea zetan zuritu behar, baina hauek ez zuritu, Bai, eta bestian nik bai ikusi txutolan lehengo apurtxo bat plantxanein, eta gero laban bukatu da parmesano gaztakin olan gainetik, eta laban bukatuta olan erredak. Zerrete dauka labeak eta gaztak eta horren beste gustatzen zaiguna, Ni behintzat pila bat. Hori kombinazio hori gaizki ez da inoiz geratzen. Nahi dut esan, zerbait gainerrea gainetik hartuta sartuta labean, zein zenduen leguan, zein hauen. Portugaleko errezeta makaio patata frijituekin eta gero bexamela eta gazta eta... Hori dana zaukan gainetik. Hori dana zaukan gainetik da. Hori dana, hau jetxiko itxu pixkat, bestela Londresen gaudela emango du. Bai, bitxu. Igual joango zara, holan, ni laguntza bat eskaintzen. Bota. Bai, ez da. Zein izango zan. Badaukat, aldamenian daukat, film papela, eta hartzazu. Orduan zuk lehen gogunien, einzinon, olako arrautzak aldarreztatu dat, zuzenien hor. Baina nik egingo itxut, film paperian. Vale, katilloa ez daukazu, ez? Ez, hemen ingot. Orduan, ingoztazu karratutxo bat moztu. Tamaina hortan lotzekoa? Bai, ondo. Tamaina horretan ondo. Vale, holako bi? Holako bi. Bi arratzan dago, vale. Garbitxuko itxut eskuak, gurinez beteta daukadala. Patrik oiningo duen errezeta, arrautzak aldarrezatu holako poltsatxo batean,
Eumatean txipiroia sobratzen bazaizkizue, txipiroi batzuk hartu, tintan daudenak, eta horiek atara gorputzak eta txikitu pixkat, hartu dolako arrautza bat, eta oin Patrik ingo duen berdina egin. Hau da, hartu, jarri, hau zuretzako, eta hemen barruan, sartu txipiroi horiek, urdai azpizko egozi pixka bat kipula erregosiarekin, eta arrautza. Eta kraskatu, eta ikusiko zue, ze gauza zoragarria ateratzen den hortik. Gero, egozita ateratzen da, arrautza zuringoak biltzen duela txipiroi horiek, eta tinta gordetzen duzu, eta oinarrian tinta jarri, eta arrautza hori gainean. Hau, apurtu egin ja, gero bestia hobeto atarako. Baina horrela nahi zenuen, ez da, Patri? Horrela nahi nauen, bai. Gero hola nariak eta atatzea, bai. Arrapau doztazo. Bai. Berez, bueno. Hori laburra, sokatxo bat eman bizu, Patri. Ze hori mozte sokatxo bat horrekin inbioso? Bai, noski, filmarekin. Bai. Hombre, nik egin da daukat, olako balsa bat honekin, etxasontzi bat egin da daukat. Baitu, bai. Honekin, hombre, Patri, nik usten diezu, zer eramango zenuke uarte batetara? Nik eramango nuke... Film papera! Ez hori ez, baina... Zer eramango zenuke, Patrizia? Osa, galdera hori egiten duzutenean, beti, trampa dauka, Nik laban bat, labana danatarako ona etorriko jatzu. Bai. Gauza bat esan dugu, Patri. 3 gauza esaten die. 3? Aldi? Bai ez? Nik uste baiet. 3 bai. Vale, 3, ba, venga, laban bat. Nik emango nauen. Laban bat. Bai. Eramanago nauen olako txubaskero bat edo. Txubaskero isla batean, euririk egiten aldo. Ez, baina beruak eman gotzu, da biozu, zure gorputza babestu, da emango nauen olako txaketa bat edo. Eta gero liburu hon bat. Ez liburu ez da baina. Ingo esazu beste sokatxo bat? Liburua irakurtzen dozu aste betean, eta gero sua pizteko, horrela balioko luke, hori da. Nik egin galdera hori, eta inoiz pentsatu dut, zer enaman zer ez, bueno, esate dute zinta amerikana ondo goten dalaz, horrekin hainbat gauza inaldiela, baina... Beitu, ona bebai. Ez dakit. Bueno. Horrek zenbat ni destio denbora hartu, baina... Honei, hau ja ina dau. Orduan, bestiai itxoen bihotzau, eta segitxoen etorriko gara, ja hau dana plater baten jartera. Jaten enbilen, arraut zati bat, harrapa indaztazue, baina, bueno, ja, segitxoen gatuzona. Betxu, ja, jarri dut, plater beltza aukeratu dut, nire gustokuena, eta hemen, aldamenian edo, bueno, oinarri bezala, jarrikot, holan, gurin apurtxo bat. Hau, gogoratu dela, miso gurina, Miso gurina saltzakin, saltza moruan edo, izango dela. Gero jarriko ditugu, olako gari zainzuri batzuk. Eta gainien, buelta emon da. Bai, hor, buelta emon hartu eta... Jak? Bueno... Betxo, baina gorringoa ez da purtu... Ontsa purtuko zau. Ez, hortxe. Bueno, ontsa ingo, argazkirako ingo bat politxaua. Baina... Jende, esan gauzak osoa behar dira. Baina momentuz, hemen gure gari zainzuriak, miso gurina eta arrautzakin. Eta ogia? Ogisa bai, ogisa biharrezkoa behitu. Zein gotzagun ogisakin? Txof. Bai. Zardizkai biedu. Bai, nik uste dute nahi eta nahi ez. Apurtuen jaku nahi barik, behitu. Nahi bari, bai, hortara guzarren. Ez que gorringo batek ikusten da honean pertsona batek, ogi pusketa batekin, nahi eta nahi ez apurtzera jun behar da. Bueno, gorringua, ona. Bai, ez. Nire bitxau nahi dut hartu. Gurina. Puntazo, Bai. Bai, benetan, Baitu. Erra. Oso ona. Eta honekin lagunok? Arrazoia. Eta honekin, bixar gatoz, beste bi errez da oso goxokin. Bihar arte.